Bueno, gaurkoan, Araitz Bizkairekin gaude, bera Karritik hasia antzeslanean parte hartu du, musika zuzendari gisa, eta berarekin solastu nahi dugu, memoria historikoa lantzen duen antzeslan honen inguruan hain zuzen ere, bera herrian sortu den antzeslan honen inguruan. Kaixo Araitz? Kaixo, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Azaldi guzu herri antzerki izendatu duzuen hau nola sortu den? Bai, Bortziritako Euskaraman komunitateak Ramon Albistur eta Ester Karrizori eskatutako lana dugu hau, eta oroimen historikoan oinarrituriko antzeslan bat nahi zuten, eta konkretuki beran gertatutako istorioren bat kontatzen zuen lana, eta hango euskara erabiliko zuen lana. Eta hola sortu zen, hori herriko jendeak egindako antzeslana nahi zuten, eta niri musikarek inguruan lan egiteko eskatu zidaten, ni segituan animatu nintzen, eta hola pixkanaka ahoz-aho jendea pilatzen hasi ginen, eta talde polita sortu genuen. Herritar askok parte hartu dutela esan duzu, zenbat jendek parte hartzen du antzeslan honetan? Bai, teknikariak kontutan hartuta, 21 pertsona gara taldean. Familia bat osatu dugu, ez? Nolabait, adin ezberdinetako jendea, umeak daude, helduak, gazteak, denetarik. Niri hau kontatu zidatenean edo eskatu zidatenean, berehala pentsatu nuen nire ikasle batekin, nekielako gustoko izango zuela esperientzia hau. Nolabait ikasleentzat ere esperientzia berriak eta interesgarriak dira, ez? Ez bakarrik musikalki izan dela ere, ez? Baina batez ere izan da harremanen inguruan, ez? Sortu den magia hori, taldean sortu den magia hori bizitu dute eta nik uste konten daudela. Eta, musika eskolako hainbat ikasleri komentatu genien, eta beti prest daude edozein gauza egiteko, eta gozada bat izan da beraiekin lan egitea. Honekin esan nahi duzu, antzeslanak zuzeneko musika duela? Bai, zuzeneko musika, koreografia batzuk ere agertuko dira. Hor dago Nagore Orbeltzu, aktoresa den bakarra, benetako aktoresa den bakarra, eta berak zuzendu ditu koreografia batzuk ere. Bai, izan ere ez da antzerki konpainia ohiko batek egiten duen obra, baizik eta, herritarrek zuen borondatez, bakoitza bere arlotik egin du bere ekarpena, baina artistak ere izan dituzue beraien ekarpena egiten, zuzendaritza hortan. Bai. Ramonek eta Esterrek antzeslan asko gidatu dituzte, eta gainera oso jaioak dira pertsona bakoitzaren onena ateratzen, ez? Eta beti umoretsu etortzen dira, maitasunez beteta, eta, kriston suertea izan dugu. Eta gero, Mikel Tabernak testua idatzi du, eta, bera urtebetez landu dugun antzerkia da, eta bera etortzen zen 15 egunero, ikustera nola ensaiatzen genuen, eta idatzi du pixkanaka, ez? Bakoitzaren izaera begiratuz, eta hori, isladatu du primeran ere bakoitzaren karakterra, ez? Jarrera. Dena izan da, denen arteko historia, ez? Denek eman dituzte ideiak, ez dakit, talde lana izan da. Oroimen historikoa aipatzen duzu, konta eguzu pixka bat, ze garaiko historia kontatzen duzuen, eta, berako gertaera hori zeren inguruan den, edo, pixka bat antzerkiaren gaiari buruz. Gerra garaiko kontuak atera ditugu, baina gaurko garaiekin harremana mantendu dugu, ez? Azkenean hori nola da zauriak oraindik
sendatu gabe daude, eta orain ari dira historia pila bat ateratzen, aireratzen, eta kontu zaharrak ateri nahi genituen, baina gaurkoak ere azaleratu nahi genituen bide berri bat topatzeko, zauri horiek sendatzeko, eta elkar bizitza hobeago bat lortzeko nahiakin. Azkenean ezin gaitezke gelditu hor oinaze horretan, horrek ere ez digu onik egin orain arte, gorroto hori ere gainditu behar dugu, eta nik uste garrantzitsua dela pertsona guztien aldean jartzea, bai alde batzutakoak, bai beste aldetakoak, eta denen artean elkarbizitza hobea sortzea. Aipatzen duzue baita ere, zuen antzeslanaren aurkezpenean, emakumeen historia kontatzen ez bada ez dela benetako historia. Emakumei buruz bereziki zerbait kontatzen duzue obra honetan? Bai, noski, emakumearen presentzia antzeslan honetan garrantzitsuena da, emakumea, batez ere, energia femeninoaren presentzia, hori denongan dago, bai gizonezkoetan eta bai emakumeetan, eta hori azaleratu nahi izan dugu, beti gizonek kontatutako historiak agertzen direlako, eta horri garrantzia eman diogu, bide berri horretan, harrapatu nahi dugun bide berri horretan, beste energia batetik, abiatzeko. Ikusi nahi duenak, maiatzaren 25ean, Natarrabiako Kulturetxean arratsaldeko 8:00 izango du, harritik hasia antzeslana ikusteko aukera eta sarrerak erosteko aurrez Karrika Luze elkartean, eta bestela egunean bertan Kulturetxean ordu erdi lehenago.